Ibaika emakumezkoetan eta Urdaibai gizonezkoetan izan ziren Euskadiko traineru txapelketako garaile atzo Lekeitioko uretan. Azken txanpan erabaki ziren bi estropadak. San Juan eta Ibaikaren arteko lehia ikusgarria izan zen emakumezkoetan. Bizpahiru segunduren bueltan ibili ziren lehen luzean, baina ziabogan lortutako abantaiari ederki eutsi zioten errenteriarrek. 2 segunduko aldea zelmugaratu ziren, bandera eta txapelketa eskuratuz. Orio izan zen 3. eta Arraun Lagunak 4. Gizonezkoetan ere lehia estua izan zen eta azken txanpan erabaki zen estropada. Azkeneko olatuak desorekatu zuen Urdaibai eta Hondarribiaren arteko buruz-burukoa. Bermeotarrak lehen kaletik dotore moldatu ziren kanporakoan, baina Hondarribiak maisutasunez burutu zituen itzuliko lanak bigarrenetik. Azken luzean, Ama Guadalupekoak 10 segunduko aldea jan eta aurre hartu zion Urdaibairi, baina azken txanpan olatu hartu eta Bermeotarrek eskuratu zuten garaipena. Udako 3. bandera bizkaitarrentzat. Orio izan zen 3. eta Kaiku 4.